mendia, mendia izan da itxakia azkenean. Hasieran beti mendia edo eskalada bera ikusi baino askoz gehiago sortu dudana gutxienez izan da beti abentura eta herrialde ezezaguna eta giro ezakit zero zer erakartzen nindula asko. Saiakera gailurrerako ba izaten da potentena eta badauka horrek bere arrazoia za ja atxetik utzi duzuna lana utzi dituzun ba sufrimendua izan behar bada. Ez da horren erresa mantentzea erlazioak beste espedizioekin. Lehen asko zerrezagoa zen, eta nik somatu dudana, baina ja urte batzuk atzera, ba, beti izan da, hori ja euskaldunak ezaguna dira bazter guztietan, eta beti errespeto. Errespeto gauza askokin, osea, bai mendian zelan ze serio egiten duten eta ze doai izaten dituzten. Batxutan beharrezkoa izaten da solidaridadea. Eta ematen du guretzako, ematen du gauza erraza danik hori, baina ez da hain erraza. Batzuk egiten dute ostrukarena edo ez dakit nola, baina zer lagundu behar denean, benetan hor, nint pensatzen dut kabikoa izan dela. Eta baita ere, kabikoa, baina 11 urte lehenago. Jun ginean, 1987. Eta hor geunden bakarrik. Euskal espedizio bat, 7 lagun, eta inorez. Eta horre badu bere, gaur egun ez da posible hori. Eta horre zeretik daukat oroigarri hori oso gauza potentea, oza, mendia, oza, kabi baten azpian bakarrik gure espedizioa. Eta danok onik eta salgu atera, gaiurik gabe, baina esperientzia asko hartu genuen hor. Koke lasarekin, ez dauka izenik, nik planteatutako erronka bateako gauza ez den batekin. Nik pentsatzen dudana. Horrekin serio izan behar da. Pasaren urtean Manasluko espeizioan bizi bueno, izan dako asuntu arraron gatik, azkenean nik pentsatu nun nire sokakidea argentinarra hilik gertatuko zela. Nik pentsatzen nuen hilik zegoela eta azkenean ikustea honik atera zela. Ostasun handia. Ba jende ikutu duen, sato, hau, ba jende asko. Batxetan, hemen daude jende celebrea, bai. Normalean, hau, ateatzen da momentuen batean edo baten zara osoko lagunen gan, ba, bueno, amaten duzu hau eta ezakit, bada bere, dauka bere, ezakit, zurekitzen du pixka bat bihotza jendea. Ni saiatzen naiz, gauza espedizioko gauzak, kontutxoak, eta gero diario. Lasai zaudenean hor igual mendian edo hemen ez daukazu konzentrazio handirik. Kasu enten, Manaslun ez da izan horren bezala zaitasunik, baina beste espedizioetan agian hiru egun eguraldi txarrarekin azkenean horrek ematen dizu aukera. Bueno, kontatuko dizuet azkenengo urteetan gustatu zaidala beti irakurtzea alemanieraz. Kontakizun laburrak idazle hegoamerikarrak eta zegoen bai erderaz eta bai alemanieraz. Eta orduan, ba, ni beti espedizioetara eraman dut eta da beste egiten dudan beste ariketa bat. Ba, batxutan gehien gustatzen zaizkidan horiek ba, buruz ikasten ditut. Hürten isi nahinen noien raun. Was ich dort sah, übertraf in der Tag alles, was ich erlebte. Ein Hühner von einem Mann, mit Kraft, strotzenden Händen und glänzender Haut. Sah aus wie ein Meeresgott. Wälzte eine Menge.